Kaixo denei, gaurkoan gure folklorean animeaztengo dugu, konkretuki 2022ko udako anime denboraldiaz eta hortarako Mirai etorri da. Kaixo Mirai. Kaixo Eneko. Nahi balin baduzu pues explicatu jendeari nortzaren edo zergatik zauden hemen. Kaixo ni Mirai naiz. Anime zalea naiz eta Eneko gonbidatu egin nau bideo honetara, anime denboraldi berriari buruz elkarrekin hitz egiteko eta elkarren artean gauza gehiago komentatu alizateko eta barietate anistasun gehiago, gustuen anistasun gehiago ere bion artean irakusteko. Bai, izan ere, nik ikuste dituen gauzak eta Mireik ikuste dituen gauzak bastante ezberdinak dira eta orduan interesgarria da hori, ez, komplementatzea eta pues ni egon nintzen bastante intenso eta bastante interesatuta udaberriko denboraldian, baino denboraldi honetan ez ditut gauza gehiegi topatu dela oso interesekoak, interesaukat berriro udazkenekoan, baino udako denboraldia momentuz trantzizio denboraldi bezala ikusten dut. Zuk zemuz ikusten duzu denboraldia? Crunchyrollen ikusgarri dauden gauzak kontuan hartuta nik uste badaudela gauza interesgarriak ikusteko, baina egia da ere gehienak bigarren denboraldi bat direla edo ez dira nire gustukoak behintzat. Eta ez diala nobedadeak, ez? Ez diala nobedadeak lehendik datozena. Badago baten bat ere nobedadea komentatzeko interesgarria iruditzen zaidan. Zer anime mota gustatzen zaizu zuri? Galdera ona, niri bereziki gustatzen zaidan anime mota ez dago legalki ikustea nahiko zaila da. Gehien bat izaten da ezakit nola esan, baina infantila kontsideratzen den seri mota hori. Adibidez, Doraemon jendeak umentzako dela kontsideratzen du eta umentzako ere bada, familia osoan ikusteko, ez, eta gustatzen zaizkit ere estilo horretako ere hobiani deitzen den genero bat badago, bada umentzako jostailuei buruz egiten dituzten animeak, ez dakit ezagunak egingo zaizkizuen, Beyblade edo Duel Masters eta alako karta jokoei buruz egiten direnak adibidez, edo edozein jostailu, edozein txorra da. Eta alakoak ere gustatzen zaizkit, baina nahiko zailak izaten dira. Crunchyrollen eta horrela ez dituzu normalean aurkitzen. Bai, igual publiko espezifiko egia daukate, ez? Eta igual Crunchyrollen saiatzen dira gehiago. Claro. Orokorrean jendeak jende talde handi batek ikusiko ditu animeak jartzen eta horrela, ez, agian. Bai. Crunchyrollek garai batean ipini zituen serie batzuk nahiko ez ezagunak hemengo publikoarentzat. Adibidez, bat aipatzearen Heybot deitzen den serie bat, 2016koa izan daiteke, ez dut ondo goratzen. Hori emisioan ikusi nuela eta estilo hori pilo bat gustatzen zait eta uste dut laukatu dela serie hori ikusten ze ez da normalean jendeak ikusten duen zerbait eta harrigarria izan zen Crunchyrollek alako serie bat lizentziatzea. Eta pena handia da ez duela alako seria lizentziatzen jarraitzen. Eta kuriositatez ere bago serie bat asko gustatzen zaidera Purikioa deitzen dela edo Pretty Cure deitzen dut ere Japoniatik kanpo. Eta duela gutxi Crunchyrollen hasi ziren serie hori pitzen, hori hasteko aurten 19. denboralditik doa. Osea, urtero denboraldi bat egiten dute 50 telekoa. Gelditu gabe emisioan dago, eta baina urtero denboraldi solte bat bezala kontatzen du, eta pertsonaia eta historio propioak dauzka. Osea, zu sartu zaitezke edozein denboralditan, eta ez duzu behar aurreko denboraldiak ikusita eduki. Eskertzen da hori, Crunchyroll sartu da azken bi urteetan,
hasi da purikioa ipintzen, ai, beren katalogoan, baina kontua da, Europan ezin dela ikusi, bakarrik Amerikan. Oraingoz, ea konpontzen duten hori. Eske Crunchyrollek dauka, kriston, licentzia movi, o sea, licentziekin eta, ez, lurraldeekin kriston movida, o sea, bai. Segun lurraldea ikusi dezakezu gauza bat, beste bat, orain dela denbora bat, Funimationen ematen zituzten gauza asko, baina Funimation IBS hemen Euskal Herrian ezintzan ikusi, orain fusionatu dira, eta orduan ahi da Funimationeko katalogoa sartzen Crunchyrollera, baina bai, jaleoa asunto. Vale, nik bereziki kirolanimeak ikuste ditut, ez bakarrik kirolanimeak, oza, nik ikuste ditut, a ber, nik esaten dut normalean, ikuste dutela kirolanimeak, eta gero gauza ultraespezifikoi buruzko gauzak. Bye. Tipo, adibidez, lehen egon gaitz egiten, orain, urrian aterakoa do it yourself, eta da brikolajeari buruzko anime bat, oza, mesedez, atope. Gero, zegon, joder, zeit, ateratzen gaztel, inglesez edo japoniraz nola zan, baino zan, amasando Japan deitezan gazteleraz. Eta zan, ogia... Japan. Bai, hori da. Bai. Eta zan, ogia egiteari buruzko anime bat. Osa, mesedez, ze fantasia. Horrelako goza gustatzen zizkit pila. Baina hori nahiko zarra da anime hori, ez? Edo ez... Bai, ez, bastante zarra, bastante zarra. Baino, bai, nik horrelako gauzak ikustitut bereziki kirola animeak, gero hori anime ultra espezifikoak, eta noizean behin ondo sartzen balin bazaizkit, harremanei buruzko animeak baitare. Eta bueno, adibidez egon naiz ikusten orain, Netflixekoa. Communicate. Bai, komisan. Nola zan japonesa hori bakizu? Komisan wa komiusho des. Hori. Bai. Ez nik ez nekin esaten, orduan. Bai, eta hori ere super interesatuta, egon ez ikusten egia esan, baino hori. Hoi da nere perfila. Piskat jakiteko, ez? Piskat jakiteko jendeak, ba, kago, gomendiak nondik datozen. Bale. Orduan, behin hau esan da... Nik, bueno, gauza, nik gomendatuko ditudan gauzak azkenean gustatzen zaizkit, baina ez dira nire gustu espezifikoa. Nire gustu espezifikotik ez daukate zer gomendatzeko zoritzarrez, ez dagoelako eskuragarri, baina hori, nahiko gauza interesgarriak, nahiko interesgarriak iruditzen zaizkidan gauzak gomendatuko ditut. Ados. Orduan, nondik hasiko zea? Ba, a ber, ba, az gaitezke adibidez, orain emisioan dagoen, bueno, epatuko ditugun guztiak emisioan daude ez, baina, Kano Jo Okarishimas, Kano Kari edo Renta Girlfriend, ingelesez, hori agian ezaguna egingo zaizue, orain bigarren denboraldi emititzen ari dira, beraz, aurretik beste 12 atal dauzkazue ikusteko, honekin hasi nahi baduzue orain. Eta, bueno, ba, zertaz doan kontatzeko pizta, ba, maitasun komedia bat da. Eta, protagonista mutil bat da, eta lehen ataletik beren eskalagunak utzi egiten du. Eta orduan, ba, mutila super triste jartzen da, depresioa. Eta orduan, ba, batean, deskubritzen du, ba, neskalagunak alokatzeko zerbitzu bat dagoela. Eta orduan buruatzen zaio probatzea, eta neskalagun bat alokatzen du. Eta bueno, ba, hasian suposatzen da, erlazio faltzu moduko bat dela, eh? Baina gauza komplikatzen azten dira, eta sentimenduak agertzen azten dira, eta gero mutilaren eta monak agertzen da. Zein? Amonak ere agertzen azten dira. Bai, amonak. Protagonistarena eta neskalagun alokatuarena. Eta gero ere gainera mutilaren exa etortzen da, eta gero beste bi neska alokairuzkoak ere agertzen dira, eta bueno, total, egoera barregarri eta gaizki ulertu pilo bat sortzen dira haien artean, eta ba horri buruzkoa da, seria. Bai,
nik deituko neoke zagitorla izna baina enredozkoa, osea enredo, osea denbora guztin dijoak korapilatzen gehiago eta ematen dunean ia konponduko dala eta ezaki zer. Orainikan gehiago korapilatzen da eta pues horta da. Bai, alako zer bai, bai hori da. Mhm. Ba hori. Nik aipatukoet bakarra ordun orain aipatukoet nik Aoashi gomendatuko dizuet. Aoashi ere bigarren denboraldian dago bueno, berez kao, Renta Girlfriend Garufrendo hori, vale hori etenaldiarekin dago, osea, lehenengo denboraldi egontzan, etenaldi egontzan bai. Aoashi ez, Aoashi jarraian dijoa kapitulo guztiak ez da etenaldirik egon, asizan udaberrian, udaran jarraitzen du eta futbolari buruzko anime bat. Vale, futbolari buruz anime asko daude, zergatik hau? Ba, hau konkretuki gomendatzen diot futbola maite duen jendeari. Ze, da futbolari bat, suposatzen du, uste dula oso ona dela, baina berez super txarra da. Osa, ez da txarra dela bera izatez, baizik eta daukala ikuspegi oso murritza futbolarena, eta orduan ez du balio zertarako, bakarrik bat, dauka funtzio oso mugatu bat. Eta orduan, animea dijoa, pixka bat zelaia ikusteaz. Orduan, taktika eta horlako gauzak interesatzen zaizkion jendearek, pues, flipatuko dio, porque dijoa horretaz. Bai, porque hemen jolasten balin badezu, euki behar dezu, bizioa ezakiz zertarako, eta pixka bat, dijoa aztertzen denbora guztian, ba, akizue animeek eukitze duten de repente ekintza gelditzen da eta pentsatzen sartzen zea momentu horiek. Pues hoietan esplikatzen du futbolaren barruko hori taktikak eta horlako gauzak. Eta orduan horlako gauzak atxe egin dituen jenderentzako super liluragarria. Baina hori interesgarria iruditzen zaio bereziki dalako ez dalako superrizar bat eta superona naiz eta guzti irabazteiet, baizik eta da matau bat eta dijoa pixkanaka ikasten futbola zer da, nola funtzionatzen duen eta geroz eta gehiago ikasi, ordun eta gehiago flipatzen dira futbolak eta horregatik gustatzen zait. Ondo, interesgarria, deskripzioagatik gogorarazten dit ba Haikyuu deitzen den voleiboleko anime oso ezagun bat eta deskripzioagatik ematen du antzeko baina futbolarekin. Aspaldi ikusi nun, ez ditut denboraldi guztiak ikusi, aspaldi ikusi nun, eta ordun ez nahi zugoratzen, baina posible da. Bai, posible da. Ondo. Eta hori da ni gomendatu nahi detena bereziki, gero, gomendatu nahi det, aprobetxatzen, urrengo denboraldian, egongo da, Yowamushi Pedal, Yowamushi Pedal da txirrindularitzari buruzko anime bat, benetan munduko anime oberena, osea, eske, me flipa da, superrona. Gaiztoak dira supergaiztoak, rollo, gaiztoa dela erakusteko norbaitek jartzen zaio suge mingaina eta horrela, osea, super... bai, irudikatzen dut. En plan, gaiztoak supergaizto representatzen ditu eta horrela, osea, tipo, igual bat da gaiztoa eta de repente agertzen, osea, irudikatzen da, kriston kiratxa, zakizzer, osea, rollo, bakizu edo, ezakit, denbora guztian gaiztoak supergaiztoa representatzen ditu eta flipatzei mierda horrek pila bat. Eta hori, pues da, anime tipikoa, tipo bat, uste dula super txarra ala, eta de repente super ona, ez? Osa, flipatzen dit. Nei asko gustatzen zait, denboraldi asko dauzka, eta denbora batez ematezun, eten zala, osa, bukatu zala, baino, orain diruinez, urrian berrartuko dute, así que, hori, adio bon. Vale. Ondo, orain. Bueno, gogoratuko dugu, urrengo denboraldi iristen denean, beste hori bideo batekin gogoratuko dugu hau. Ba, bueno, ba, nik beste serie bat daukat hemen gomendatzeko, Orient deitzen da, eta hau, ba, shonen estilo bat da. Shonen, ez dakizuen nontzat, ba, da, Dragoi Bola, One Piece, Naruto, estilo hori. Ez dakit
ezaguna egingo zaizuen Magi izeneko beste shonen bat da urteak dauzkana. Ba, orientau da autore berdinarena eta ba hori Magi oso serie ona da. Jende asko kontsideratzen du shonen honetariko bat eta bueno, ba Orient baditu kritikak jende askok Magirekin konparatzen duelako, baina nire ustez konparaziorik egiten ez bauzu hau ere oso serie ona iruditzen zait. Eta bueno, orain emisioan dagoena bigarren zatia da edo geldialdi bat egon zen. Eta orduan orain hasi nahi bauzu 12 atal dauzkazue aurreko denboralditik ikusteko, ez? Eta bueno, historia samuraien estiloko garai batean kokatzen da. Samuraien garaia dirudi, baina modernitate txiki batzuk dauzkate, beraz ez dakit ondo. Baina, bueno, kontua da, duela urte asko, deabru erraldoi batzuek mundua haienganatu zuten, eta orduan gizakiak deabru horien menpe bizi dira. Eta historia faltzu bat irakasten diete eta dena, baina badaude gizaki batzuk ba, deabru horiei kontra egin nahi dietela, eta borrokatu egiten dira taldeak osatzen dituzte eta joaten dira deabru horiek eizatzera, ez? Eta bastante historia klasikoa, ez, zentzu horretan. Bai, osea, bere gauzekin, baino sonen estiloko historio tipiko bat, oso tipikoa. Baina nire ustez oso ondo. Eta bueno, ba, gure protagonistak dira herri txiki batekoak, ba, herri horretan denak daude deabruen menpe eta inork ezin du ezer txarrik esan deabruei buruz. Eta bueno, ba, gure protagonistek mundua aldatu nahi dute eta talde txiki bat osatzen dute eta badoaz deabruak izatzera abiatzen dira, herritik irtetzen dira eta orazten diraren mundua ezagutzen, zenbat gauza dauden mundua beste talde handiagoak daudela eta hori, ba, mundutik bidaiatzen deabruak izatzeko helburuarekin eta mundua askatzeko helburuarekin, eta hori da historia. Gogorarazit, claro, hori askotan pasatzen da, porque azkenean, historiak ez dira amaigabeak, askotan, funtsa edo, bueno, ez, barru-barruko tripak, berdinak dira, baina gogorarazit asko, Attack on Titan. Gauza askotan, agian ez dut ikusi guztia, baina Attack on Titan puntu batetik puntu batera iriste zarenean historia zeharo aldatzen da eta vale, ez naiz iritsi puntura, ez naiz iritsi puntura. Ez que iriste zarenean esango zu, baina ez naiz iritsi puntu hartara orduan, baina bai, sentitu dut hasierakin behintzat oso lotua zegoela. Bai, esaten duzuna, bai, oso antzekoa. Bye. Vale. Ba, zer gehiago, porque zuzea hemen vale. Gehien dauzkana. Ba, beitu, ba, orain gomendatuko izuen nire ustez denboraldi osoan dauen seriorik onena. Hoshino Samidare deitzen da, eta, a ber, ingeles dauka beste titulo bat. Lucifer and the Biscuit Hammer deitzen da ingelesez. Eta, bueno, japonieras Hoshino Samidare. Hau da esan diazuna, hau da lehen esan diazuna izen komplementaria dukala? O ez? Bai, japonieras deitzen da Hoshino Samidare, eta, bueno, Hoshi hori, Hoshi izarra da, baina dago beste kanji batzuekin, wakusei kanjiekin dela planeta. Osea, planeta bezala idatzita dago, baina izar bezala irakurtzen da. Hori japoniarrek egiten duten gauza klasiko bat, eta Samidare da protagonistetako baten izena. Esan, titulua izan alko zen, ba, planetako edo planetetako Samidare. Baina, bueno, ba, ingeles ez deitzen da Lucifer and the Biscuit Hammer, eta izatez Lucifer hori, Lucifer da, pues, deabruen erregea do, ez? Eta neska hori, orain, kontatuko izu edana protagonista, pues, planeta suntzitu nahi du eta horregatik da Lucifer, bera da Lucifer, ez? Deabruen errege. Eta Biscuit Hammer da zeruan ikusten den monstruo bat dela mailu handi bat literalki eta planeta
pum, txuntzipeko prest dagoena. A ber, historioa, bueno, azteko anime hau, orain hasi da emisioan, ez dauka aurretik ezer, beraz, jauzi, ezakitu horrein zuen. Estreno bat da. Hori da, estreinaldi bat da. Eta ber, ba, historioa gutxi gora bera, espazioko mago batek lurra suntzitu nahi du. Ez da, eta, bueno, beste planeta batzuk ere, ziurrenik, baina orain lurra suntzitu nahi du, eta mustruak bidaltzen ditu. Eta mustruetako bat da, zeruan dagoen mailu erraldoi bat, lurra kolpe bat ez txikitu dezakena. Eta kontua da, lurra defendatu dezaketen bakarrak gizaki batzuk direla. Eta bi protagonista dauzkagu, neska bat eta mutil bat. Eta, bueno, protagonista nagusien agian da mutila, eta pues, mutili horri esaten diote bera dela saldun bat, lurra defendatu behar duten, saldunetako bat, eta ba, botere bat bere ganatzen du eta hasi behar du ikasten nola erabiliz ez daki. Eta orain goz egin dezaket bakarra da muztruen gandik ies egin. Eta beste aldetik daukagu neska, hau dela printzesa edo, bueno, gizaki arrunt bat da, baina printzesa deitzen diote, eta honek sekulako indarra dauka eta muztru bat aratzetera, pumba, kokabilka bat esurtitu dezaket. Eta kontua da, neska honek planeta salbatu nahi du, gero berak suntzitzeko. Esan guzu, a ver, zegertatzen. Bastante. Kontua da, neska honek lurra pilo bat maite duela, asko maite duela planeta, eta orduan suntzitu nahi du. A ver, kontua da, a ver, nola esaten zuen, bai, asko maite duenez planeta berea izatea nahi du. Eta kontua, bera hiltzen denean, planeta bizitzen jarraituko du, ez? Izakiok gutxiago bizi gara, eta horrean esaten du, ez? Pues, planeta suntzituko dut, eta horrela hiltzen naizenean jazago planetarik. Oso maitasun toksikoa, eh? Oso maitasun toksikoa. Ba hori. Neska hasiera batean planeta salbatu nahi du, gero berak suntzitzeko. Eta mutil honek, saldun honek, ba, printzesa honi laguntzea erabakiko du, baina mutil honek planeta gorroto du, mundua gorroto du, arazo batzuk dauzka familian eta dena, eta bueno, ba, erabaki batzuk hartu beharko ditu bizitzan zehar, eta gauzak gertatzen joango dira, ez? Baina printzipioz, hasiera batean, neskari lagundu nahi dio planeta suntzitzen, zebera ere ez du mundua nahi, baina bueno, gero gauzak aldatzen joango dira, eta gero saldun gehiago agertzen joango dira, eta direla gizakiak, baina almen bere ziren batetik. Eta bueno, ba ez dakiz gertatuko den, baina nire ustez oso interesgarria dago. Bastante curioso ematen du, egia esan. Divertigarria ez da, barregarria ematen du, baina agian barregarria ematen du zu kontatu ez du moduagatik, baina gero igual ez da. Ja, ez dakit, bueno, hori bakoitzak ikusten eta ber gustatzen. Komedia erabiltzen dute? Komedia erabiltzen dute edo ez? Bai, badauka. Bai. Ez da bere puntuko gorrena agian, baina badauka zerbait komedia. Vale. Bai, agian da gehiago espero ez duzu zerbait. Adibidez, ez duzu espero protagonistetako neska honek suntzitu nahi duela. Zorra, osea, salbatu nahi duela gero suntzitzeko. Osea, gehiago dira sorpresa momentuak orduan. Komedia baino gehiago dira sorpresa momentuak. Arritzen zaituzte. Bueno, oraingoz ez nuke esango, ze sorpresa hori hasieran lehen atalean esaten dizut, vale, eta gero vale. Oraingoz ez da horrela egon. Baina gehiago da agian ez dakizula ongi protagonistak zintzoak edo gaiztoak diren. Vale. Eta honekin lotu eta autore honek lehenago egin zuen beste serie bat, deitzen zena esto Planet With, eta euki zuen animea, amabia taleko animea, duela 3-4 urte agian, dut ondo goratzen. Eta hau ere bazeukan historio bat horrela, ezeneki la protagonistaia zintzua do gaiztoa zen, bere ekintzen gatik. Oso kontra esan asko dauzkaten ekintzak, hori da, nik uste dut autore honek jokatzen du kontra esanekin. Vale. Interesgarria. Bai. Dilema moralak da, vale. Eta bueno, orain ere pare bat gauza txiki kontatzeagatik, ba, bihar estreinatuko dira Crunchyrollen
Boku no Hero Academiaren, My Hero Academiaren bi oba, bi atal berezi motzak, eta hori bihar estreinatuko direla, ba, saleak zaretenok, bueno, denok ezagutuko duzu ezertaz doan anime hau, ba, superheroi batzu, eskola batean superheroi batzuk daude, eta bueno, gaiztoak agertzen dira, eta txonen tipiko bat, ba, hori, ba, bi oba estreinatuko dituzela. Eta gero, beste gauza bat ere, denboraldi honetakoa kontsideratzen dela uste dut, baina ja estreinatu da Dr. Stone seriaren atal berezi bat atea dute, ordu beteko atal bat, eta duela aste batzuk atera zutela uste dut, baina kontsideratzen da ja denboraldi honetakoa. Eta ikusi duzuenok lehen eta bigarren denboraldia, pues, atal berezi hau beharrezkoa da hirugarren denboraldia iritzi horretik, ez? Beharrezkoa da ikustea. Eta gustatu baldin bazita izuen lehen eta bigarrena hau, zora garria. Eta ez badukazu ikusita, behintzeta tal batzuk, ezagitu guztiak, euskeraz daude eskuragarri. Hori da. Ba, orain zalantza sartu zait ez dakit denboraldi osoa dagoen, baina Eusko Mangan lehen denboraldia ikusteko dago. Orain konfirmatuko dizuet eazen bat atal. Abai, osorik, ez itxoen ez. Agian lehen denboraldia osorik eta bigarnez. Lehen denboraldia osorik, hogeita lau atal. Ero bigarren denboraldia uste dut amabi atal direla, eta ez dago euskaraz. Hori, bueno, euskaraz ez atengi gara, baina azpititulatuta. Bai, klaro. Eusko Mangan azpitituluekin. Ba, hori, ezagutzen ez duzuen okedo, edo ezagutzen duzu eta oraindik ez duzu aukera eman, ba, zaitezkete euskarazko azpitituluekin nahi bauzue, eta gero ba, beste nonbaiten bigarren denboraldia ikusi, eta gero atal berezi hori ikusi, eta ja prestaudete hirugarren denboraldia iristen denako, ze seri hau benetan nire ustez zoragarria da. Nik daukat pendiente aspalditik, interesa pizteitelako, baina ez naiz jarri oraindik ikusten, así que bai, bai. Deskribapen txiki bat egitea nahi bauzue, ba, dena hasi zen gaur egungo garaian, izpi arraro batek mundu osoa harri bihurtu zuen, ez? Denak harri. Eta ez dakizen bat milioi urte pasa ziren, eta gure protagonista esnatu egizen, bueno, esna zeraman denbora osoan harri bihurtuta zegoenean, baina hori, harritik libratu zen, eta baina, klaro, milioi, ez dakizen bat mila urte edo milioi pasa dira, eta orduan dena bueltatu da landareria irentzi du mundua, ez? Dena utzetik hasi behar dira. Zibilizazioa utzetik hasi nahi du, segure protagonista zientzialari bat da, zientzialari gazte bat. Eta orduan hasiko da utzetik den dena sortzen. Eta gauza harrigarriak sortuko ditu. Eta dena zientzian oinarrituta dago, ez dago magiarik. Dena da, benetan horrela egiten diren. Ba, osea, berez anime zientifiko bezala. Bai, hori da. Eta oso harrigarria erakusten dizu nola egiten diren gauza, guk gure bizitzan dauzkagun gauza basikoak agian inoiz ez dugu pentsatu nola sortzen den, bombilla bat nola sortzen den, edo ez dakital denetarik, ez du zaigu gurutik pasatzen. Eta animean ikusten dugu ze erraz, edo bueno, haien zailtasunak dauzkaten materialak lortzeko eta hori egin behar dituzten, bizi behar dituzten abenturak eta hori. Eta oso interesgarria da, nola aurreratzen duten, eta bueno, bagero ere daukate likidoa jendea berpizteko, harri bihurtu den jendea berpizteko likidoa, eta badoaz zibilizazioa sortzen doaz, ez? Eta eukitzen dute haien faseak harri aroa, ez? Eta gero orain hasiko den denboraldi berrian da navigazioaren aroa, ez dakit izenen bat dauka, baina itsasora joatea eta osea, mundua zabaltzen den momentua, ez? Bai. Eta bueno, aldi berean ere deskubritu nahi dute ea zergatik gertatu zen izpi horrek, ba, mundua harri bihurtzea, zerk eragin ote zuen hori. Eta oso ondo dago, eta kurioso da protagonistak esaten du Doraemon pillo bat gustatzen zaiola, eta eske azkenean Doraemon zientzia fikzioa da, baina ere anime zientifiko bat da. Fikzioa, baina batez ere euskarazko bertsioan beti esaten zute ez dakizen magikoa, baina japoniaz
ez dute inoiz esan magikoa dena, nena da zientifikoa, zientzia fikzioa, baina oinarri zientifiko baten atzean, ez? Ba hori. Eta enrollatu gara bien hori. Lasai. Vale. Ba, gomendioak horiek izango lirateke Crunchyrollen ikusgarri dauden gauzetaz, baina nik aipatu nahiko nuke ere beste anime bat, zoritxarrez ez dagoela Crunchyrollen eta ikusi nahi baldin baduzue, ba, ez dakit beste bideren bat bilatu beharko duzuen, baina anime hau da Made in Abyss. Bigarren denboraldia. Lehen denboraldia, por cierto, Eusko Mangan dago, ikusi nahi baduzue, baina lehen eta bigarren denboraldien artean pelikula bat dago, eta pelikula hori guztiz beharrezkoa da, bestela galduta egongo zarete. Beraz, pelikula non baiten bidatu beharko duzue. Eta bueno, ez dakizuenok zeri buruz den anime zoragarri hau. protagonista nagusia neska bat da. Eta bapatean, bueno, amildegi erraldoi bat dago, eta neska hau bizita herri batean amildegiaren inguruan dagoen herri bat. Eta bapatean mutiko bat iristen da, amildegiaren barrenetik iritsi dena, eta mutil hori robota da, erdi robota da, edo ez dakite ondo zer den zehazki. Amildegia misterioz beteta dago, eta badaude amildegira joaten diren kloratzaileak eta hori, baina amildegia kapa ezberdin batzuetan banatuta. Eta kontua da, amildegi hau madarikazioz eta bedeinkazioz beteta dago. Eta kontua, amildegian nahi duzun guztia jaitsi zaitezke, baina igotzerakoan arazoa dago. Segun ze kapatatik igotzen zaren, albo ondorio desberdinak euki ditzakezu. Lehen kapan basorabio pizka, bigarrenean botaka egiten duzula, hirugarrenean odola begietatik eta hori, eta hauen. Betirako da momentuan bakarrik. Bueno, hasierako kapak momentuan bakarrik. Gero iristen da puntu bat, gizatasuna galtzen duzula, ezin zarela bueltatu. Eta orduan, klaro, gure protagonistak direla neska txiki hau eta bere mutil robot hau bapatera gertu zainona, sartuko dira mildegian, ezagutu nahi dutelako munduko misterio eta hauek, eta bidaia, itzulerarik ez daukan bidaia batean sartu dira. Eta bueno, aipatze astu zait, neska honen ama, ere zen ba, esploratzaile hauetako bat, eta askotan joaten zen amildegira, eta ja, sartu irten, hasierako kapetan edo, baina bere azkeneko bidaian, badirudi beheraino joan zela, eta hor geratu dela, eta klar, gure protagonistak nahi du bere amaren gana joan. Baina abenturaren arrazoi nagusietako bat, ez da bere ama aurkitzea baizik, eta abentura bizitzea. Neska honek abentura bizi nahi du. Eta hori. Azkenean, itzulerarik ez daukan abentura bat dela, eta oso arriskutsua. Gauza misterio asko, eta monstruak, eta madarikazio asko daude, klaro. Eta kontua da ere, nik ez nuke gomendatuko umeek ikusteko seria hau adibidez, badauzka momentu oso gogorrak, niri behintzat oso gogorrak egin zaizkit, eta oso momentu gore esaten da, ez? Odoltzuak, baina ere nazka ematen dizutela. Zai, niri atal batzuek tripa nahastuta utzi diat. Esaten, bai, kanal honetan animazioa eta umentzako da kontzeptuak ezberdintzaren alde gaude. Beharrezkoa delako. Eta, bueno, ni bastante umea edo naiz alako gauzak normalean ez ditut irentzen edo kostatzen zen, baina serie hau benetan merezi du. Atal batzuek tripa oso gaizki utzi diate, baina eskede asko gustatzen zaiz, magikoa da edo polita da eta momentu unkigarria, baina ere momentu oso gogorra. Eta bueno, nire ustez merezi du asko ikustea eta moduren batean ikusi albaduzuen, eman aukera. Eta gozatu. Eta, nire aldetik ez daukat
horrela beste zer komentatzeko. Denboraldi honetan behitzat. Vale. Nik ere hori denboraldi honetan gutxi. Así que bereziki miraik emandako gomendioak ea lagungarriak zaizkizuen. Nerea ere gomendagarria bat zaizue guai, baina bueno, o sea, mugatuagoa da. Ontaz aparte, bago beste gauza bat, ez dala anime denboraldia, baino interesgarria iruditzen zaitena ekartza. Eta da, guk dakigula lehengo euskerazko, o sea, euskeraz itzulitako lehengo manga publikatuko dala orain. Justo, hau grabatzen egian momentuan, ari da maitzen aurre salmenta, eta pues hemendik aurrera punturen batean azkar, pentsatzen dut, dendetan egongo da eskuragarri. Bueno, lehen liburukia. Horia, bai. Hiru liburuki izango dira, eta oraingoz lehena aterako dute laster. Hau ere, manga zientifiko izango da, eta miraik daka informazio gehiago, porque konturatu balin bazete, pentsatzen dut baietz, japonera daki. Eta japonera jakiteak... eta japonera jakiteak laguntzen du segun zeren informazioa lortzerako orduan. Orduan, esplikatu ezak ezu pixka bat? Bai, ba, bueno, azteko, ez kosta zait informazioa aurkitzea, ze izatez bat irudi ez dela manga japoniar bat, baizik eta manga malaiziar bat. Hemen asuntua zera da, argitaletzea, Malaysiako argitaletzea dela Japoniar argitaletze baten spin-off bat, o ez dakit nola esaten bere enpresen mundua, baina total. Sukursala? Hori, sukursal bat. Kadokawa deitzen den enpresa Japoniarrak badauka sukurtzan txikito bat Malaysian. Eta sukurtzan txikito horrek sortu du X-Venture serie hau. Eta orduan jatorrizko hizkuntzak dira malaisiera, txinera ere egiten dute eta ingelesa. Hiru hizkuntza horietan ateratzen dituzte haien lana eta gero ban noski japonierara ere itzultzen dira. Ze azkenean ba enpresa berdina dira. Eta orduan ba hori ez dela zuzenean japoniera egiten. Eta hori ba euskarazko bertsioa X-Venture gorputza krisian deitzen da, ezta? Eta oso argitaletzeak ekarriko dugu euskaraz, eta katalanez eta gazteleraz ere ekarriko du. Oso da, o sea, oso ondo bezala, baina, o sea, bi horekin. Bai, eske, igual visualizatzeko pixka bat zaila egiten da horregatik. Bai, hori da. Eta, ba, orandik, ez daukagu ere informazio askorik, baina niri iruditzen zait, jatorrizko bertsioaren gainean egitea direla itzulpena. Bueno, euskarazko bertsioa ziurrenik gaztelaniaren gainean egitagoko da, baina gaztelaniazkoa adibidez ezakitzinerazkoan edo malaizierazkoaren gainean, ez japonierazkoanek gainean. Portadak ikusita behintzat, japonierazko portada desberdina da, eta euskarazkoa eta hauek dira malaizierazkoaren berdina. Eta bueno, eta oso argitaletxeak ipini dituen gauzak Twitterren, eta horrela ipini du bideo motz bat dela mangaren panelak pasatuz eta horrela, eta txineraz dago. Horregatik horrek ere pentsatzen dit txineraren gainean daudela. Hau kuriosoa da, ze jende japoniera ez dakien jendeak ziurrenik ez ditu txinera eta japoniera karaktereak desberdituko eta ez du jakiko. Ja, karaktereak agian ez. Ikusiko dute bideoa eta pentsatuko dute dela japoniar manga bat, eta horla, baina txineraz dago. Ba, hori, kuriosa. Baina, bueno, eta, a ber, garrantzitzuena, zertaz doa manga hau, ez da? Ba, hori, manga zientifiko bat da, gure protagonistak dira ume talde bat, eta gorputz baten barruan sartzen dira Darwin doktorearen, uste du Darwin zela, ezta? Bai, Darwin doktorea gaixotu egiten da, dela koman sartzen da, irakaslea edo.
Eta orduan neska mutil hauek erabiltzen dute Doraemonen argi txikitzailea. Bueno, hori, ez dakit nola egiten dute, ez? Baina eske baten du oso Doraemon hau guztia. Eta bueno, eta sartzen dira honi irakaslearen gorputzean, irakaslea salbatzeko, eta bueno, ba, biziko dituzte abenturak gorputzean zehar, eta ezagutuko dituzte gorputzaren atalak eta hien funtzionamenduak, ez? Gaiarekin erlazionatuta nik gehiago esango nuke autobus magikoa, baina bai, bai. Ah, bai, egia. Autobus magikoaren rollo adaka, pixka bat, zentzu horretan. Eta bai. Diruinez gehien bat umei bideratua eta ikasteko rolloan, ez? Dago, hola bai, kokatua. Ikasteko baina modu divertigarrean. Bai, bai. Nik konparazio bat egiteagatik Doraemonekin konparatuko nuke, ze Doraemon ere zentzu horretan ikasteko modukoa da eta Doraemonik badauzka atal asko sartzen direla gorputz barruan eta eta pues zerbaiten bila edo norbait sendatzeko eta doaz komentatzea behitu honen funtzionamendua da ez dakit, eta honek egiten du ez dakit zen. Eta gertatzen dira gauzak eta ikasten duzu nola. Nik esan barraten esan barraten gauza bada, osea, super obvioa, baina eske me encanta. aurrez almentan zetorren bi bertxio zeuden, ¿vale? Ya ezingo duzu aurrez almenta, baino bi bertxio zeuden. Bat zan manga, ¿vale? Bakarrik eta beste zan manga gehi pelutxe bat. Eta pelutxea zan COVIDaren pelutxea. O sea, iritzen zait fantasia, fantasia totala. COVIDaren pelutxearena gainera gero egin dut bilaketa zen da enpresa bat egiten duna pelutxe hori eta daude pelutxe super fantasia, o sea, daukate pelutxe bat dala COVID graduatua. O sea, COVIDa bakizu pelikula Yankeetako gorritori graduaziokoa. Ah, bai, vale, bai, bai. Eta agertzen da gorritorrekin eta jartzen du 2008 bateko klasea. O sea, es que este fantasía me sé. Liluna garri irutzen zait, o sea, aipatu behar da, peluse hau COVIDaren peluse hau gorria dela. Ariak gehienok irudikatzen dugu berde kolorearekin erlazionatzen dugu COVID-a edo, ez? Ez dakit zergatik gertatzen den, baina nik egia esan ez dakit ze kolorearekin irudikatu beharko zan, baina bai egia kolore aldetikan bastante hortera dela. baina es super maite minduta benetan, o sea, ni hori eduki nahi ez, baina vamos, fijo fijísimo nere gelan. Orain ezin da aurrez almenta neuki, baina oson daukate aparte erosteko baitare. Ordun, norbaitek bali mauka antxia bizia hori eukitzeko, oson daukate salgai. Eta ere, aipatu behar da, jendea petxetzen egongo da, zergatik oparitzen dute koronavirusaren peluzea, zientziazko manga bat delako, horregatik bakarrik, ez da horregatik bakarrik, baizik eta mangan bertan koronavirusa agertzen delako. Hori da. Eta lotura zuzena dauka. Berria delako, oza, orain dela aurreko urtekoa, ez, usteet? Uste dut, Malaysian 2020an atera zutela eta Japonian 2020an. Bai. Baina hori bai oso berria dela. Duela bi urteko abenen ez dut. Hori, berrikuntzekin datorrela. Eta ba hori, ba ez dakigu ze egoeran, ez dakigu Darwin doktorea virusa hartu duen, edo nola, baina hori komitea irakurrita jakingo dugu. Bai, hori da. Aipatu nahi dut gauza bat, eta da Ebla liburu dendan, Donostin dago Ebla liburu denda, egiako mega aldapatzarrean ni klasikoki Virgen del Carmen bezala ezagutuet, euskeraz beste izen bat eukiko du seguruena, baina ez dakit, porque ni beti Virgen del Carmen esan diate, baina hor dago liburu den da bat, eta hitz egin nun orain dela denbora bat, eta esan zuten beraiek bai edo bai eukiko zutela. Nik ez dakit, izan da editorial txikia, nik ez dakit fizikoki eskuragarri egongoan leku askotan, Eblan behintzat, bai.
hori pues esan da geldiain. Ez dakit zerbait gehiago daukagun aipatzeko. Ba, orduan ez dakit zenbat daramagun hizketan, ez dakit asko luzatu garen edo bueno. ikusiko dugu. Ba, orduan animatzen zaituztegu komentatzen iruzkinetan. Hori da. Ze anime izaten zuek ikusten, zein gomendatzen dezuen ikustea, eta pues gauzak ondo bai joaz, hemen ibiliko gea urrengo denboraldian beste bideo bat egiteko edo denboraldianen amaieran pues denboraldiaren analisi egiteko edo dan alakoa. Ondo. Así que ondo izan eta urren arte. Ba, mila esker gonbidatzeagatik bideo honetara eta ba hori baineko esan duen bezala, hemen egongo gara urrengoan ere, ziorrenik. Eta bueno, ba emaiguzue zuen iritzia eta ondo izan. Agur. Agur.